Durangoko azokan gaude Euskal Herriko kulturaren plazan, kulturzale eta euskaltzale amorratu askoren topalekuan, eta euren maila ezagutzeko asmoz, bisitari eredugarrien testa pasako diogu ea nola moldatzen diren ikusteko. Bueno, Nerei Barzabal, arratsaldeon. Kaixo, arratsaldeon. Galdera bat egin behar dizut. Zure burua bisitari eredugarritzat duzu? Durangoko azokako bisitari eredugarritzat? Ez, badezpada ez. Nik hori zalantzan jartzen dut eta badazpada test bat pasako dizugu bisitari eredugarria zean edo ez konprobatzeko. Eta gainditzen baldin badezu Durangoko azokako poltsa oparituko dizugu. Bikain, ados. Boterik indo baina. Bai, indo boterik. Eta gainditu du, hemen gazuke bai. Egin dut ez dute egin erantzun behar dezu testari, bale? Venga, lehenengoa. Zehaska egutegia erosi. Txikitan gurasuak izan, nik ez dut. Bai, baina iparraldean erosi nun. Ez. Azoka honetan agian bai. Ez, egingo dut. Ez dut. Bai, egin dut. Ondo goaz. Batzutan igual hemen ez, zer gero, iparralden bizi nahi zuen, eta hantxe handikan lortzen dut. Urrengoa, liburu bat erosi eta behin ere ez irakurri. Egin dut. Egin duzu ze libururekin? Ez dakiten nun irakurri, ez dakit. Bueno, bere garaian esango dut, jaz dago gure artean, baina Arzaiusek bere biografia oparitu ziala hemen bertan, eta ez dut aukera izan irakurtzeko, baina irakurriko dut. Ez, denak irakurtzen ditu. Oparitu izan du diate, zen naiz irakurlea. Bekatu handia, bekatu handia. Hori ez dut egin, ez dut egin. Egin dut niretako esianian. Osa, niretako baldin bada, nik indot erosi eta beste bati erregalau. Oso gutxitan. Hirugarren asinaduren hilaran kolatu, inoiz kolatu izan zea? Ez. Ez, hori ez dut egin. Bai. Kolak errespetatzen dituzu normalean. Bai, gainera gustatzen zaizkit. Bale. Ez dut egin, inoiz. Txintxiba naiz. Ez nahi. Bai, bastantetan. Hori inut danok. Nau seguro. Hombre, hori mitikoa da. Hori ez dut egiten. Bai. Ahotseneako kontzertuetan ligat. Ez, Joteko asmoa dezu? gaur buelta ingo dut gara goiz. Bueno, así que gaur ez dezu ligatuko ahotsenean. Gaur ez da. Ez. Ez da. Ligatu ez. Zu sekula ligatu Durangoko azokan? Asmoz behintzat ez. Baina ligatu dezu. Bai. Baina Ahotseneako kontzertuetan ez, beste toki baten. Hola, gomendioren bat baduzu azokako bisitarientzako ligatzeko toki onena zein izango litzateke? A ber, ligateko truko bat beti da ez ligaikia. Ze ikusten bada ligaikia zoia zela horia, ez da ongetorri. Horre funtzionatzen du. Beti. Bai. Kontzertuetara juteko asmoa dezu. Ba, igandean Merina ikustera, fijo. Hor nik uste ligatzeko aukera badaude. Zu etorriko esan. Ikusiko dugu. Ez dut egiten. Baina saiatu etzealako edo inspiratuta etzealako egon, ez dezulaiko ikusi zure gustoko ezer. Zuen naizelako. Zuntzemuz. Beitu, nik gaur saiatuko naiz. Bai? Bai. Bueno, atea jo igual. Ez, oso tristea da, ez du legatu batxinako kontzertuetan, eta agian gaur. Urrengoa Durangora etorri eta azokatik pasagabe zuzenean Goien kalera joan. Ez. Ni Durangora etortzen naiz, ona etortzen naiz. Bueno, mekara bezala lehen esan dezu, ez da? Bezala, musulmanak egiten dute, urtean behin, eta guk ere uste dut badaukagula nola baitero ohitura bete beharrekoa. Ez da. Ez, hori ez, hainbesterako ere ez. Ez beti, baina bai, izan dut. Bai. Zeinek ez da bitzen hori. Ez hori ez. Eta azkena, vinilo bat erosi, disko jogailurik eduki gabe. Ez, tio. Ez dut egin. Bueno, erositza daukat behin, ez daukat dizko jo gailua, baina... Ez, baina lagun batzuekin hitz egiten naiz, agian egingo dugula denon artean disko jogailua erosi, eta horrela viniluak erosteak zentzua izan dezan. Bestela ez dauka zentzurik, baina... Viniluak ez, baina CD-ak bai, de hecho, atzo CD bat erosi noan eta ez daukat diskoa jartzekoa. Lehenengo viniloak erosi izan dituzu eta gero erreproduktorea edo disko jogailua. Ja, azkenean, hanbeste ja kolekzio bat egiten, azkenean erosi behar izan dut. Bai. Bueno, justu xamar, baina aprobatu raspatu batekin ikustet gainditu dezula testa, bisitari eredugarriaren testa, beraz, Durangoko azokako poltsa zurea da. Ai ama, eskerrik. Erakutsi kamerari. Erosi.
Baina seguro, niretako da seguro, ez da? Ez dut bultoko. Bale, eskerrik asko.